Gaur, Gipuzkoa Lab ekimenaren diru laguntza deialdia onartu dugu eta helburu nagusia beraz, gure lurraldearen gizarte orekan eta lehiakortasun ekonomikoan eragiten jarraitzea da. Esperimentazio aktiboaren eta gizarte zibilarekiko eta beste hainbat eragilearekiko elkarlanaren bitartez. Eta hortarako 720.000 euro bideratuko dira bi lan ildo nagusiak aintzat hartuta. Alde batetik Gipuzkoak dituen etorkizuneko erronkei erantzuteko eragile ekonomiko eta sozialak martxan jarretako proiektu berritzaileak bultzatzeko. Eta beste aldetik autoantolaketa komunitarioa bizilagun sareak eta voluntariotza formula berriak sustatzeko. Bi deialdi hauek beraz gaur onartu ditugunak.